Duela lau hilabete jokatu zuen bere azken partidua, pasa den irailean San Mateoetan. Arazoak eta oinazeak ordea, asko zere lehenago hasi ziren. Denbora asko da minekin nabiela, oin bi urte hasi nintzen, binakako txapelketan xalakin, bigarren jornada nokerrez banau hiru jota Barriolan kontra Tolosan, eta poliki-poliki ba, minak ez diajun da, eta gero gehiago, ez? Azken hilabeteak medikutan eman ditu Aritz Laskurainek. Diagnostikoa latz gogorra da. Kaderako artrosisa, aldakako artrosisa. Eskerra gehitxo dakat, baina bueno, bisetan, bai eskuma eta bai eskerra. Bidea ebakuntza izan daiteke, baina ez derrigorrean irten bidea. Operazio horrek artrosisa ezin dauken du itxuria, baina inleikena da bertako kondizio batzuk edo artrosisa aurrera juteko kondizio batzuk edo gutxitu eta saiatu, ez da garantia bat, baina artrosisa polikixego abantzatzia. Bost urtetan hiru final jokatua binakako nagusian, Aritz Laskurainek ez du erraza ikusten zuriz berriro jantzia elizatea. Zandostena korrika eta salto eta alako kirolikan ez itxeko. Orduan ba, bueno, ondiokan ezer garbirik ez dakigu, jarraitxo alizangoten noez, baina, itxuria zaila ikusten dut.